gure askatasuna baraiaturik Espainian. Euskal presoak ala dituzte Logroñon eta Malagan, Daurokan, Huelban, Burgosen, Huelgan, Granadan eta Abilan. Nondako gure askatasuna, nondako gure askatasuna. Herrera dela Mantxan, Okainan, Toledon eta Albaceten, Loson, Alicante, Caceresen, Kordoba, Zueran, Norensen, Sorian, Puerto, Malaga, Murtzian, Teruel eta Badajozen. Nondako gure askatasuna, nondako gure askatasuna. Egiakoak sortu zuen horrengo izan urtean txapelketa jardunaldi hau. Elkartu ginean esku horreko batzuk eta gero beste jende batzuk bai, azkenean talde bizka. Gehi guztut izan da lagunarteko zerbait. Eta gainaz eskubaldia zaren jendean goitzela ez, eta presua lehitaren aldeko jornaldi bat antolatzea, pixkat jendean goitzea gai honen inguruan. Hemendik eta zabalago, berriak bai ikusteko, jende asko dagoela, honek buelta eman nahi duena eta egoera konpondu nahi duena. Presioen hartu da aurreiteko. Personale bustetzeko bestera bat, betituta gaudela kontzentrazioa, mobilizazioak eta azkenen eskolaren txapelketa lagunarteko bat antolatura zerbait ezberdina da ikustare bai jende asko animatzeala, gaiak ere bai sensibilizatu daudela. Logiken, Angulen, Marcel Dijon, Clermont Ferrand. Egiak, hiru ekipok lan ditu. Bai, badago dezakien jendea, badakiena, gutxi bila dena, neska gutiak. Sekula hartu, lesunegia etxetza, ez ote da espetxe handi bat, Frantzia berez guretza, presoak ezin sekula hartu, lesunegia etxetza, ez ote da espetxe handi bat, Frantzia berez guretza. Lege ederrik ez da guretzat, ez Espainian ez Frantzian, eta ez dugu egun honik izango lotu artean. Espetxean, 2014ko abenduan. Euskal preso eta iheslari politikoen eskubideen alde antolatutako eskubaloi txapelketara hurbildu zareten guztioi, jokalari, entrenatzale, zaletu eta ikusteoi, nire agurri beroenan luzatzen dizuet Frantzia hego-ekialdeko espetxe honetatik. Pentsaera ezberdineko herritarrak helburu berdin baten inguruan biltzea eta aktibatzea suposatzen duelako. Beti bezaino zen, inoiz baino tinkoago, euskal preso eta iheslari politikoak Euskal Herrira. Paris hotz honetaraino heldu zaizkigu zuen elkartasun taupadak. Pausu, salto, oihu, keinu eta baloi pase bakoitzean. Kilometroak beti dira labur elkartasunarentzat. Urrun egonagatik ipar berrierantz goaz urratzen bidea. Zuek kanpotik eta guk barrutik.